Bideoaren aurreko atalean ikusi dituzuen ariketak oinarri gisa hartuta, koreografia labur eta erraz bat prestatu dugu. Koreografia hori osatzeko, aipatu ariketa horietatik batzuk aukeratu ditugu eta gure gustuetara moldatu. Ondoren, ariketa horiek elkarren artean lotzeko, bata bestearekin lotzeko, mugimendu ezberdinak saiatu ditugu. Koreografia 3 zatitan edo aktotan banatu dugu. Lehenengoa, sarrerakoa izango litzateke. Bigarrenean, lore baten jaiotzea, hazitzea eta ihartzea adierazi nahi izan ditugu. Eta hirugarrena, adio esatekoa izango litzateke. Horri guztiari, eskenatoki berezi bat eta musika egokia erantsi dizkiogu. Ikus ezazue zer egin dugun eta zuek ere anima zaitezte horrelako koreografia bitxi bat sortzen. Aio!